konfiguratu eta pintxi gure bideoak hor sartzeko eta lan egiteko. Sortuko dugu proiektu berri bat, hemen edo hemen, eta beti bezala oso garrantzitsua ondo izendatu, 360 bideo baketa, eta esan non gordeko duzuen. Bi gauza oso garrantzitsu aldatu behar ditugu gure bideoan. Lehenengo, begiratuko dugu exportatutako bideoa zenbat frameetan grabatuta dago, zenbat fotograma segunduro. Nire kasuan, 29,87 fotogrametan dago gordeta. Beraz, jango naiz file project settings, eta hemen super garrantzitsua hori montatu behar dugu. Bestela, gure irudiak mamu efektu bat egingo dute bideoan. Oso garrantzitsua bebai, hautatzea gure bideoaren resoluzioa. Lehen ikusi duguna Instastudion. Hemen jarri dezakegu gu behar duguna. Orduan custom jarriko da, eta horrekin lan egingo dugu, beraz gorde. Oso garrantzitsua orduan resoluzioa eta zenbat frameetan lan egingo dugun. Behin hori konfiguratu dugula, gomendatuko dizuet beti lan egitea pestaina honetan. Honetan lan egiten baduzue, hemen sartu ditzakegun bideoak, ematen badiogu suprimirrera, borratuko ditugu gure diska gogorretik. Askotan pasa zaigu, beraz, gomendio bezala lan egin edit pestainatik. Orduan hemen media poolen sartuko ditugu, behar ditugun elementu gure bideoa izen arraro horrekin agertuko da, eta gomendatzen dizuet beti gauzak ondo izendatzea. Beraz, F2 emango diot, eta idatziko dut exportatutako bideoa. Ederki, orduan oso erraza da. Hau hartu eta arrastratu media poolera. Hemen bebai sartu ditzakegu, adibidez, irudiak edota 3D modeloak. Sartuko dut bebai gero erabiliko dugun Chroma bideo bat, eta tutorialarekin jarraitzeko gomendatzen dizuet egindako 360 gradua estatikoa izatea. Askoz errazago lan egingo dugu. Beraz, lehen ikusi duguna bizikletarena ez dugu erabiliko eta erabiliko dugu hau. Baina berdin lan egiten da bi bideoekin.